Nafarroan 4.482 PCR eta antigenoen testak egin ziren. Froga guzti hauen 7,7ak positibo eman dute. Denetara 355 koronavirus kasu berri erregistratu dira Nafarroan azken orduetan. Riba Foradan izan dira oraingo honetan positibo gehien 19 kasurekin, jarraian Burlata, Tutera, Arrotxapea, Txantrea eta Donibane auzoak. Osasun departamentua Riba Foradako udalarekin elkarlanean eta bertako hainbat kolektiboren babes operatiborekin, hau da udalerriko gazte taldenerekin bereziki, koronavirusa antzemateko behaketa egiten hasiko dira. Herrian bizi diren 14 urtetik gorako 2.700 pertsona ingururi ostegun honetan. Aipatu ere haur eta lehen hezkuntzako 339 ikasle konfinamenduan sartu direla azken 24 orduotan Nafarroan. Hoiekin, egun 2.363 ikasle dira beraien etxetan daudenak. Taldeka 79 ikastetxetako 124 gela daude konfinamenduan. Haur eta lehen hezkuntzako bizikidetza talde egonkor guztien artean 3%.